Kaixo eta ongi etorri guztioi Gipuzkoako Euskarazko tokiko telebistok apirilaren 21 hauteskundetara begira egiten ari garen elkarrizketa sorta honen azken hitzordura eta sorta hau ixteko edo borobiltzeko Eusko Legebiltzarreko hauteskundetan lehen aldiz bere burua aurkeztuko duen alderdi bat izango dugu hizpide edo alderdi horretako ordezkari horrekin hitz egingo dugu Sumar alderdiko Gipuzkoako zerrendan bigarrena den eta alderdiaren bozeramala den Handeka Larrea dugu gurekin filosofian eta gizarte antropologian lizentziatuna den 1972an jaiotako bilbotarronek badu gainera aurretik ere esperientzia politikan izan ere Elkarrekin Podemoseko bozeramailea izan zen 2017 eta 2020 bitartean. Handeka Larrea, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, mila esker. Esan dugun moduan estreinaldia du Sumar alderdiak Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan, baina zer da Sumar? Nortzuk osatzen duzu? Nortzuk zaudete Sumarren bueltan? Bueno, estreinaldi erlatiboa, esan behar du Sumar koalizioa, eta Sumarren barruan Ezker Anitza iu, Berdeak Eko, Maiz Paiz Euskadiraki, eta Sumar mugimendua alderdi bezala gaude, lau alderdi gaude koalizioan, eta orduan zentzurretan, ez gara berriak euskal politikan, leku desberdintzat ekonkara, eta gure koalizioa osatzen diren alderdi batzuk, adibidez, ibilbide oso luzea daukate euskal politikan. Izen horrekin baina, bai da lehenengo aldia? Sumar bezala, bai, Euskal Partidoko, Euskadiko hauteskundetara, bai, estreinakoz. Zer da, beste ezkerreko alderdietatik ezberdintzen zaituzten zergatik ez zarete aurkeztu esaterako, Espainiako gortetarako hauteskundetan moduan, Elkarrekin Podemosekin batera? Bueno, Euskal Ezkerra oso anitza da eta oso plurala da eta desberdintasunak izan daitezke edo badauzkagu segu proiektu propioa daukagu Euskadirako, gure proiektu politiko propioa eta hauteskunde hauetan saiatzen ari gala proiektu hori eta proposamenak zabaltzen. Desberdintasunak adibidez, galdetzen badiazu Euskal Ezkerran kokatzen diren beste alderdiak, adibidez alderdi sozialista, gure desberdintasunak oso nabariak dira, ezta guk Sumar bezala, koalizio bezala, estatuko gobernuan gaude eta egiten dugun politika progresistak oso argiak dira eta gure funtzioan eta gure paperaan oso argia da progresismoa bultzatzeko eta ezkerreko politikak egiteko eta bultzatzeko alderdi sozialista adibidez hemen Euskal Jaurlaritzan, Euskal Gobernuan egiten ez dituen politika progresista horik eta aldi berean, Eusko Alderdi Jeltzaleko politika kontserbadoreak onartzen ditu eta ez du gure aburuz ez du apenas eragin politikorik hor daukagun desberdintasun oso nabaria. Podemosekin ez genuen akordio lortu bi arrazoiengatik. Alde batetik konfiantza faltagatik eta gero bestaldetik gu Sumar mugimendua eta beste alderdiok hemen erabakitzen dugulako Euskadi alderdi federalak gara, subjektu politiko federalak gara eta zentzurretan hemen hartzen ditugu gure erabakiak eta Podemosen kasuan ez da holan izan, ze haiek Madrilen, hau da Madrileko edo estatuko edo Espainiako Podemosek hartzen ditu erabakiak eta zentzurretan, akordio hori ezen momentu horretan ez genuen lortu. Bazen, hainbat proposamen, zuek egin dituzen hainbat proposamen, planteamendu eskari aztertzera, Osakidetza esaterako, ez da? Hor akordio bat planteatzen duzue, EAJak ere akordio bat planteatu du, zuen kaso baina, noren arteko akordioa planteatzen duzue eta zein helbururekin? Guztio planteatzen dugu Osakidetzaren inguruan proposamen desberdinak. Proposamen batzuk oso harrigarriak dira, baina gure proposamena oso argia da, gure helburu politiko nagusia dira zerbitzu publikoak. Eta Euskadi behar dituen zerbitzu publikoak berreskura eta indartzea, eta ere gehiago, eta blindatzea, bai ekonomikoki, bai aurrekontuak, bai urrengo etorkizunean estatutu berri batean. Norekin hitz egin? Gurekin gustatuko litzaigukeena izango da eragile guztiekin, elkarte guztiekin, langileekin eta baita ere euskal gizartearekin. Ze euskal gizarteak esaten du inkesta guztietan eta ikerketa soziologiko guztietan gehien kezkatzen duen gaia eta asuntoa dela Osakidetza eta azken bola honetan zoritzarrez guztiok nabaritzen dugu zer da, ezta? Nola gure ambulategian zeinek diren arazoak lehen arretako kontsulta bat izateko, zeinek diren zerrenda luzeak diagnostiko bat izateko, guztiok nabaritzen dugun zer da, herritarren kezka eta guretzat
hori da importantena, nola konpondu eta horretarako proposatzen dugu adostasun zabal bat, eta adostasun horretarako diagnostikoa eginda daude, profesionalek egin dute, herritarrek egin dute, guk ere alderdian, Sumar koalizioan egin dugu diagnostikoa eta neurri desberdinak proposatzen ditugu bultzatzeko Osakidetza herri zerbitzu bezala, hau da, estrategikoa da zentzu horretan Osakidetza, zerbitzu publiko bezala, eta herri akordioa eskatzen du. Beste kontu bat, trantsizio energetikoa otsailean onartu zen legebiltzarran, trantsizio energetikorako legea, eta zuek diozue etsigarria dela ez dituela, ez? Betetzen, zeuen nahiak. Zergatik da etsigarria eta zer planteatzen duzu horren aurrean? Nolako izango litzake zuneko proposa den lege bat? Bai, etxigarria ez da bakarrik guretza, plataforma eta elkarte ekologistek asko esan dute gauza bera. Legean agertzen diren helburuekin ez dugu inoiz lortuko Europatik datozen neurriak eta politika ezinezkoa delako. Eta gero bestaldetik, lege horrekin multinazional enpresa handiei ematen zaie aukera transizio ekologikoan lidergoa izateko. Hori ez da gure eredua guztiz desberdina, gure eredua pentsatzen dugu egin behar da diagnostiko partekatua, jakin behar dugu zenolako beharrak ditu orain Euskadi energetikoki, eta horretarako transizio ekologikoa eta ekonomikoa. Eta transizio ekologikoarekin alde batetik esaten dugu beharrezkoa dela eta proposatzen dugu beste herri itun bat, beste paktu bat, estrategikoa, eta gero bestaldetik esaten duguna da aukera paregabea dela Euskal Industria transizio batean sartzeko, transizio berdea, guk esaten dugu, erabiltzen dugun formula hori, eta plan horretan lanpostu asko sortu ahal izateko, eta badugu aukera, eta Euskadi duen tradizio industrialarekin izan aldu aukera hori, eta Europan kokatzea lidergo gisa edo agertzea lider gisa transizio energetikoekin justua izanik. Guk azpimarratzen dugu hori transizio energetikoa izan behar da justua, langileontzat, herritarrontzat, eta demokratikoa ere. Eta gure programan adibidez agertzen dira neurri batzuk, oso desberdinak legearekiko, adibidez, kontsumitzeko aukerak izateko kontsumitzaileok eta beste neurri batzuk, diru laguntza bidaltzeko, baina herri komunitatentzako adibidez. Soldatak ere, aipatzen dituzue, zuen programan, eta soldatak igotzeko enpresaburuen eta sindikatuen arteko akordio bat lortzaren alde agertzen zarete. Bi aldeak horretarako presta, horretarako gertu ikusten dituzue, bai enpresaburuak eta baita sindikatuak? Sindikatuak uste dugu baietz, baina horretarako daude negoziazioa, baina gogora ezazu zen nolako jarrera izan zuen Espainiako patronalak lan erreformarekin edo gutxieneko soldata igoerarekin. Ezinezkoa zirudien edo kaosa edo katastrofe ekonomiko bat zetorrela edo. Azkenean lortu egin genuen, azkenean negoziazioaren bidez eta lan politika progresistarekin, kasu honetan Yolanda Díazek lortu zuen akordio bat lortzea. Eta denbora pasata ikusi egin dugu igoera hori, lan erreforma eta gutxieneko soldataren igoera, zer eragina izan duen gure herrian. Adibidez, aipatzarren Gipuzkoa bakarrik, orain Gipuzkoa dakat langabeziko tasa baxuena serie historikoan, okeraz banago, 6,3. 350.000 pertsona daude momentu honetan lanian. 200 kontratu finkoak eta emakumeek ere lanpostu asko sortu egin dira. Orduan ezinezkoa zena guk frogatu dugu politikaren bidez, eta horretarako dago politika eta politika progresista, politikaren bidez lortzen dugula. Baldintzari gabeko oinarrizko errenta unibertsala sustatu nahi duzu, horren inguruko proiektu pilotu bat sustatu gura duzu, zer esan nahi du baldintza gabeko horrek? Lantzean behin badaukagu inpresioa herritarrok, eta hori, normala da, Euskadi komunitate aberatsa da, eta ikusten baitugu datu makroekonomikoak, eta zenbaki makroekonomikoak, halan agertzen da. Kezkatzen gaituena da oraindik ere Euskadin pobrezia tasa oso altua da, eta pobrezia arriskuan dauden familiak asko dira. Orduan gure proposamena da errenta unibertsala, eta proposatzen dugun
plan piloto bat egitea, ikusteko adibidez Barcelona edo Katalunia egin zen bezala eta beste herrialdean egin zen bezala frogatzea. Eta da, unibertsala zentzu horretan da, pertsona guztiontzako errenta minimo bat, euren bizitza aurrera ateratzeko, bizi proiektak garatu ahal izateko. Pentsatu behar dugu ere, ekonomikoki, etorkizunean etortzen diren aldaketak digitalizazioarekin eta adimen artifizialarekin lan mundua arraz aldatzen ari da eta are gehiago aldatuko da hurrengo urteetan. Orduan, ekonomikoki eta lan mundua asko aldatuko da, hori ere sindikatuak esaten dute eta azpimarratzen dute gero eta gehiago, eta gu pentsatzen dugu etorkizunean errenta unibertsal bat izan daitekeela tresna oso sozialki oso justua, oso eraginkorra eta egingarria. Zuen alderdikide eta Espainiako presidentorde eta lan eta ekonomia sozialeko ministro Yolanda Díaz ere izan da, egunotan, hemen Euskal Autonomia Erkidegoan, zuen kanpainan parte hartzen, eta esan du besteak beste, grebak demokrazia direla. Eta ez zuzen ere grebekin lotuta, sektore publikoan, Eusko Jaurlaritzaren langile publikoak direnek hainbat, greba egin dituzte azken hilabete hauetan. Nola amaitu greba horiekin, edo zer eginik greba horietan eskatzen diren eskakizunekin? Ze plantatzen duzu zentzu horretan? Erantzuna erraza da, ni langile publikoa naz, irakaslea naz, eta egia da, azken urteotan, bai hizkuntzan, bai osakidetzan, bai beste administrazio publikoetan greba asko egin ditugu, eta, sumarren proposatzen duguna, erraza da, zentzu horretan da, langileen errepresentazio sindikalei entzun, jezarri, eta haiekin akordioak lortu, eta gure proposamen edo gure programan hori agertzen da. Agente soziali eta langileen eskaerak entzun eta haiekin adostu eren lan baldintza karrera egin ahal izateko. Azken urteetan egia esan da botere akisitibo asko, galdu egin dute funtzionarioek, eta gu pentsatzen dugu bada garaia hori konpondu ahal izateko, elkarrizketa lasaia irekitzeko garaia da, eta esan bezala langileen eta sindikatuen proposamenak entzun egungo Eusko Jaurlaritza egin ez duena azken urteetan, eta horrezegatik daude grebak. Ulergarria denez langile batek edo langileek ez ditugu grebak egiten agatik, egiten ditugun grebak zentzuzkoak direlako eta gure eskaera justuak direlako egiten ditugula. Etxebizitza publikoaren aldeko politiken beharra ere azpimarratu duzue eta alokairuen prezioak mugatzaren alde agertu zarete. Zenbait ordaindu beharko litzateke gehienez, etxebizitza batengatik, edo zein izango litzateke muga hori zehaztuko lukeen irizpidea zuen ustez? Nazioartean aipatzen da gehienez norberaren, soldataren edo errentaren ehuneko 30 okerrez banago. Guk hortik finkatzen dugu gure helburua, edo gutxiago, klaro, kontua da gero nola kalkulatu batez bestekoa, ze Euskadi oso desberdina, ez da gauza bera Donostian, Bilbon edo Erandion bizi, ze errenta desberdinak da dugu. Proposatzen dugu, eta Euskadin daukagu abantaila, ze gure eredu instituzionala, gure arkitektura instituzionala horrek errazten duelako, lekuz leku, zonalde, eskualde, ikustea zein denan batez besteko errentoa, eta parke publikoa bultzatuz, eta azken urteetan horiz da Eusko Jaurlaritza egin ez duena, alderdi sozialistak izan du ardura hori, eta parke publikoa handitzean prezioak igoko lirateke. Gu pentsatzen dugu hemen etxebizitza beste aldetik da proposamen politiko sakona. Etxebizitza esan behar da zerbitzu politika publiko bat. Eta zein da utzi negozio pribatuen edo enpresa pribatuen esku. Eta zentzurretan proposatzen duguna gure gaitasunak eta gure burujabeak izatea erabakitzeko politika, etxebizitza politika sendo eta ausarta herritarren beharrak konpondu ahal izateko. Momentu honetan, zein puntuazio emango zenioke Euskal Autonomia Erkidegoan bizikidetzari, elkar bizitzari? Puntuazioan zenbaki naturalak, ez da erraza, esatea zenbaki natural batekin kontzeptu kuantitatiboak edo kasu honetan elkarbizitza. Nik esango nuke azken urteetan emandako urratsak euskal gizarteak eman ditu urratsak oso garrantzitsuak izan dira. Zorionez egun proiektu politiko guztiak askatasunez garatuak izan dira, inolako mehatxurik gabe. Euskal gizarteak
ere egin du lan oso importantea gure elkarbizitza berreskuratzeko eta gure memoria pixkanaka egin ahal izateko guztion artean, edo gure memoriak hobe pluralean, zin ikusten memoria anitza da, eta biktima guztiei erreparazioa eta justizia eman ahal izateko. Egia da, oraindik geratzen diren zentzu horretan urrats batzuk eta egin behar batzuk, baina, bueno, esango nuke gure elkarbizitza ona da eta euskal gizarteko elkarbizitza orokorrean ona dela. Euskararekin lotuta, zuen webgunean esaterako programa gazteleraz bakarrik aurkitu dugu, Handeka Larrea. Ez dakit, ze planteatzen duzuen Euskararekin lotuta, zein denez, hizkuntza politikaren aldetik planteatzen duzuena? Bai, programaren aldetik barkamena eskatzea, guri berandu dator, baina etorriko da euskaratua programa. Hizkuntza politikan guk argi daukagu eta defendatzen dugun, klabe batzuk dira, ideia batzuk dira. Azteko da, doakotasuna unibertsala lehenengo klase egunetik. Hau da, egun daukagun sistema diru laguntzen bidezko sistema hori dago lotuta gero azterketa bat gainditzekoarekin guk defendatzen dugu doakotasuna. Unibertsala, pertsona guztiontzat eta gero aprobetzamenduarekin lotuta. Hizkuntza politikan, hizkuntza eskubideak bermatzeko, arlo publikoan eta arlo pribatuan proposamen desberdinak eramaten ditugu programan. Adibidez, arlo pribatuan diru laguntzak kasu honetan, baina langile ematea aukera euskara ikasi ahal izateko. Arlo publikoan, egindako lana azken urteetan handitzeko eta bultzatzeko, baina baliabide gehiago izan beharko genuke. Eta gero ateratzea euskara, eztabaida politikotik, hau da, guretzat euskara ere herri politika bat da, kontsentsu zabalak lortu egin ditugu azken urteetan, eta gu beti egongo gara han, kontsentsu horietan, eta defendatuz gure hizkuntza. Gazteekin lotuta, alderdiek batetiko eta bezetiko proposamenak egin dituzte, zuen kasuen baduzue, gaztendako edo gaztei begirako politika edo proposamen zehatzik? Bereziki proposamen desberdinak, baina bereziki ideia bat, ezta? Lehen egon gara hitz egiten etxe bizitzak. Egungo euskal gazteek daukaten erronka nagusia euren bizi proiektuak aurrera ateratzeko da etxe bizitza eta emantzipazioa. Biak lotuta daude, ezta? Etxe bizitza duin bat izateko alokairu edo erosita ezin dute eta orduan beren bizi proiektua baldintzatuta daude. Guk esaten duguna da guretzat gazteria klabe izan behar da, politika publiko guztietan ahotsa izan beharko lukeela eta etxe bizitzako arazoa behin konpontuta, parke publiko baten bidez eta beste neurri baten bidez, ematea protagonismo gazteria, ikusten dugu nola gazte batzuk, edo gazte askok, zalantzak dauzkate eta politikarekiko mesfidantza, egisa da, egindakoa azken urteetan, Eusko Jaurlaritzak edo Euskal Instituzioak, ahaztuta izan dute gazteria, eta guk, mezu hori luzatzen diegu berreskuratzeko ilusioa politikan, politikaren bidez aldatzen direlako gauzak. Hainbat proposamen egin dituzu publikotasunarekin, doakotasunarekin lotuta, ez dakit horrek fiskalitatean ondoriorik ekarriko luken? Jakina baietz, baina hemen gure herri federal honekin, bakizu, fiskalitatea, ez da momentuz Eusko Legebiltzarreko gaitasuna edo ardura zuzena, baina bai, gu proposatzen dugu eta zentzurretan oso argiak gara. Gehien izan daukatena, gehiago ordaintzea, enpresen etekinak grabatzea. Azken finean, gobernu batek badu aurrekontua, eta kasu honetan guk zergen bidez jasotzen dugu aurrekontua, eta behar dugun aurrekontua egin ahal izateko diru guztia, eta gobernuaren erabakia da nori bidali edo non ipini jasotako diru, hau da, komunitatearen den dirua, eta gu pentsatzen du, fiskalitatearen aldaketa batzu geratzen dira egiteke, eta gero, nola bideratu edo zer egin jasotzen ditugun zerga horiekin, izango litzateke beste bide bat.
Zer ez zenukete egingo adibidez zerga horiekin, orain egiten den zer? Fiskalitateari dagokionez? Ez, jasotako diru hori banatzerako orduan, ez? Jaurlaritza moduan banatzerako orduan, nondik kenduko zenukete? Nondik kendu, ezke galdera hori pixka bat zaila da, eta onartu behar, ez da nondik kendu baizik eta non ipinen, ez da proposamen negatiboa, baizik eta proposamen positiboa, da, zein izan behar den gobernu baten erabakia eta politika fiskala eta politika ekonomikoa, guk adibidez argi daukagu transizio ekologikorako, etxe bizitzarako, osakidetzarako, hezkuntza publikorako ipiniko genuke aurrekontu gehiago. Baina horrek ez du sopatzen da kentzea leku batik, baizik eta, beste banaketa bat egitea. Hainbat gai ukitu ditugu, handeka pixka bat zeuen alderdi moduan proposamenak ere ezagutzeko, ukitu ez ditugunen artean, zeuen planteamenturen bat, azpimarratu nahiko bazenu? Igual ideia orokor bat, ez da. Lehen komentatu dugun bezala gazteriaz, gu kanpaina honetan esaten ari gara politika baduela balioa, ez da. Gu berreskuratu nahi dugu politikaren balioa eta zentzu horretan, esaten dugu, behitu zer egiten dugun estatuko gobernuan eta hori da giure asmoa egiteko Euskadin, baina horretarako boto emaileek, herritarrek, gazteak, nagusiek edo nagusiok berreskuratu behar dugu indar hori edo asmo hori eta politikaren bidez aldatzen direlako gauzak eta zen aldugu politikak egiten gaitu oso garrantzitsua dimentsio guztietan, orain bada garaiare gu politika egiteko eta politikaren bidez gure eskaera, gure ondoeza, gure haserrea, gure postasuna, gure ilusioa eramateko ordua. Jarri gaitezen apirilaren 21 egun horretan, hauteskunde egunean. Boto guztiak zenbatu eta gero, Sumarrek izango du ordezkaritzarik legebiltzarrean? Ziur nago baietz. Bai. Hortan ez daukazu zalantzarik. Ez dakat inolako zalantzarik. Eta behin ordezkaritza izan da, zein izango litzateke zuen jokabidea legebiltzarrean? Gure politika, gure programak, zerbitzu publikoak defendatzeko, babesteko, handitzeko eta blindatzeko proposamenak eramango ditugu, oposizioan baldin bada lan hori eta ez badago gehiengo absoluturik legebiltzarrean, eta antza denez hori izan daiteke eszenatoki bat, guk prest egongo gara gure programa aintzat hartuta, proposamen edo lege desberdinak edo danalagoa negoziatzeko, baina argi daukagu politika kontserbadoreak egiten dituztenekin edo onartzen dituztenekin ez dugu inolako akordiorik izango, ez badago aldaketa nabaria politiketan. Alba Garzia, zuen lehendakari gaia ez bada lehendakari, zeinei emango diozu boto eta zeinei inoiz ere ez babestekotan? Hautagairen bat babestekotan. Esan bezala, hori proposamenekin dago lotuta, politika progresistekin dago lotuta, gure programakin dago lotuta, eta gu prest egongo gara, urrengo egunean, hitz egiteko prest, baina esango nuke baldintza horrekin, edo hasteko baldintza horrekin, hau da gure programa, hau da Sumarrek proposatzen duen programa eta egin nahi dituen politika publikoak, bermatzeko zerbitzu publikoak eta beste politika bat egiteko, baldin badago inor prest gurekin eztabaidatzeko eta gurekin partekatzeko bere proposamenak eta ideak eta negoziatzeko prest eta aukera hori, senatoki hori ematen baldin bada, gu prest egongo gara. Diozuen nolabait ere gakoa, oraindik ere botoa erabaki gabe duten horiengan egongo dela hauteskunde hauetan? Oso irekia dago, oraintxe bertan, inkestak inkesta, baina ikusten dugu azken bola honetan, azken hilabetetan, agertzen da aldaketarako nahi euskal gizartean. Baina aldaketa desberdinak izan daitezke eta boto emaile batzuek oraindik ez dakite nori eman botua, horretarako daude kanpainak, horretakoa da demokrazia eta kanpaina honetan gu saiatzen gea boto emaile guztiei, ez bakarrik indezizue, baina guztiei gure proposamen politikoa zintzotasunez eta ziurtasunez azaldu eta euren botoak eskatzen ditugu. Eta honekin lotuta azken galdera bat, irudikatzen duzu zuen burua Elkarrekin Podemosekin batera koalizio gobernu baten? Izan leike.
leike, egoera hori ematen baldin bada eta negoziazio desberdinen bidez egoera hori ematen baldin bada eta aldaketa baldin badeko kutsu progresista eta zerbitzu publikoaren aldekoa baldin bada, alderdi bakoitzak hartuko luke edo hartuko du bere erabakia, guk geurea hartuko dugu eta sozio desberdinekin edo alderdi desberdinekin hitz egingo dugu eta prest gaude guztiekin hitz egiteko. Handeka hauxe zen, prestatuta geneukan galdetegi orokorra, baina hautagai bakoitzari nola betere ari gara, beste galdetegi pertsonalago bat egiten eta zeuri ere alaxe egingo dizugu, Handeka. Zein da inoiz ahaztuko ez duzun eguna? Transplante eguna, giltzurruna jarri zidaten eguna. Ez dut inoiz ahaztuko, egun izan zen oso hunkigarria, oso gogorra, oso berezia nire bizitzan eta gero, eta gainera beste froga da euskal gizartean dagoen elkartasuna eta zentzurretan beti gogoratuko dut eguna. Zein hauteskundetan eta nori eman zenuen lehen aldiz botoa? Okerrez banago 18 urterekin, neukan gogorik botoa emateko eta udal eta foru hauteskundeak igual Euskadiko Ezkerrari. Aukeran, kontzertu bat, musika kontzertu bat, edo kirol hitzordu edo ekitaldi bat? Nahi haut kirola. Musika etzean gustatzen zaite entzutea, eta nahi haut kirola. Zer ikasi duzu pandemiatik? Pandemiatik komunitatearen, elkartasunaren garrantzia, osakidetzaren garrantzia, zerbitzu publikoaren garrantzia, lagunen garrantzia, familiaren garrantzia, bikotekidearen garrantzia, gauz asko. Eta bukatzeko zer ez da faltako inoiz ere zure poltsikoan? Zoritzarraz telefonua. Ez zara lehena, esaten duena. Handeka Larrea, eskerrik asko. Benetan geure gonbidapena onartu eta geurekin egotarren. Zuei, plazer izan da. Mila esker. Eta ikusentzulei zuei ere, eskerrik asko. Elkarrizketa hauetan geurekin bat egin baduzu, momenture ematen edo bestean, esan bezala, elkarrizketa sorta hau, Gipuzkoako euskarazko tokiko edabideok, tokiko telebistok egin dugu elkarlanean, apirilaren 21 batera begira zuen botoa, nori eman erabakitzen laguntzeko edo intentzio horrekin behintzat. Eskerrik asko zuei gurekin bat egitearren, eskerrik asko baita ere gure gonbidapena onartu duten alderdiei ere, eurekera hemen egon direlako, eta esan dako apirilaren 21 batean argituko dira gauzak. Hurrengora arte.